bertan, ekoguneak martxan jarretako proiektuak ere badeirelako baso eskola hauek, eta, badaude, sarean integratuta daudenak, baita beraien kabuz egiten dutenak ere, edo baita prozesuan daudenak. Inguruan izango dituzue ziorrenik zenbait adibide, hauek ere eman dituzte gako batzuk, zer falta duten, zer lakarten, ze egintza mota egin daitezkeen lekuan leku ere. Digitalizazioaren garaiotan enegarren katebegia alienazioaren urpilean irauteko sortua soberakin izan mongoloi nauzu humanoidea. Bainoleten, egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat. Errekako espiritua deituko dute, bidea idek diezan. Luisa sakrifizioarentzat prest da. Azken jokoaren tenorea dugu. Aurtengo udan denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko erraza den adimen artifiziala duena, hilean 9 euro bakarrik ordainduta. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Euskal Sozialistok emaitza ikaragarriak izan ditugu gaur. Lehenengo indarra Bilbon, lehenengo indarra Donostian, lehenengo indarra Gasteizen, lehenengo indarra Araban eta lehenengo indarra Bizkaian. Eta gutxigatik ez dugu irabazi Euskadi osoan. Mila bozka, Ego Euskal Herriko bozkekin Fernando Barrena da gure embajadorea. Badokaztue eta badakiztue gure hitza betetzen dugula, herri hau ordezkatuko dugula. Bruselan bere interesak ordezkatuko ditugula. Bruselan epe luzekoak eta baita ere larritasunak ere bai, bertan egongo garela larritasunak aurrera ateratzeko. Eusko Alderdi Jeltzaleak bere lehen helburua bete du gaurko Europako hauteskundetan. Europako Parlamentuan gure presentziari eusteko
ematen digutelako, aukera ematen digutelako. Argi eta garbi esango dugu, asteartean Bruselasen egongo naiz eta Euskadiren interesak defendatuko ditut gogotsu eta indartsu. Eskerrik asko. Nous sommes prêts à exercer le pouvoir si les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives. J'ai décidé de vous redonner le choix de notre avenir parlementaire par le vote. Je dissous donc ce soir l'Assemblée nationale. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Nous sommes prêts à exercer le pouvoir si les Français nous font confiance lors de ces futures élections législatives. Nous sommes prêts à redresser le pays. Milaka lagunek Gernika Palestinak eta Jala Nafarroak deituta Bilboko eta Iruñeko kaleak hartu zituzten larunbat honetan, Israelek Gazako zerrendaren aurka egindako erasoa gaitzesteko. Genozidioa stop Europa ez zaitez konplize izan lelopean, 2 martxek 40.000 aldako eta 70.000 zauritu utzi dituen esku hartze militarraren aurka egin zuten. Martxak itxi zituzen mezuetan, Israelek Gazan egindako erasoan hildako 200 pertsona baino gehiago aipatu zituzten. Europaren konplizitatea salatzea eta Israel genozidioari amaiera ematera, eta eneberen ebazpenak betetzera behartzeko neurri ekonomiko eta komertzialak eskatzea izan zuen helburu. Bilbon mobilizazioa udaletxetik abiatu zen, eta Guggenheim museoaren ondoan amaitu zen. Bestalde, Iruñari dagokionez, gobernuaren ordezkaritzaren arabera, 2.500 pertsona inguru batu ziren martxara, 5 erditan Golen zinemetatik abiatu zena. Iruñan, Odei Arangurenek manifestuaren irakurketa euskaraz egin zuen. Genozidio bat, herri baten, bere lurraren eta biztanleriaren suntxiketaren lekuko izaten ari da mundua. Hainbat estaturen eta erakunderen konplizitatearekin. Dagoeneko, historiako handienetan dagoen basakeria honen aurrean,
Iruñetik, tinko, amorruz eta ozen esaten dugu. Ez garela geldirik geratuko, ez garela isilik egongo, ez gaituztela konplize izango, alderantziz, aurrean izango gaituzte. Manifestariek argi utzi zuten euren konpromisoak aurrera jarraituko duela Palestinako herriaren eskubide guztiak onartu arte. Genozidiorik ez oihua. Gora Palestina askea ozen entzun zen. Bilbotik eta Iruñetik Palestinaraino, 4 haizeetan oihartzun eginez. Uztailaren 10 arte luzatu dute Zierbena Solar 2, 3 eta 4 parke fotovoltaikoen kontrako alegazioak aurkezteko epea. Ekainaren 19 bukatzekoa zen, baina hainbat norbanako zein udaletxe eta administrazio batzordeek egindako eskakizuna jaso du Eusko Jaurlaritzak eta epea 15 egunez luzatzea ebatzi du. Solaria enpresak proiektatutako parkeak dira Zierbena Solar 2, 3 eta 4. Herribera Beitian, Zigoitean eta Gasteiz eta Iruña okan 310.000 eguzki plaka baino gehiago instalatu nahi ditu enpresak, bertan sortutako energia Zierbenaraino eramateko asmoarekin. Hori egiteko gainera, 100 kilometro baino gehiagoko luzera izango zuen Goitentxoko linea bat eraikitzeko baimena eskatu du ere. Zeresan handia eman dute proiektu hauek araban. Aiaraldeko mendiak bizirik plataformak adibidez, heriotzaren korridorea izendatu du Goitentxoko linearen proiektua. Eskualdearen ingurumena eta biodibertsitatean eragin zuzena izango zuela salatu dute, eta honen kontrako alegazioak aurkezteko dokumentua zabaldu dute herritarren artean. Arduradun politikoek ere proiektuekiko kezka adierazi dute. Proiektua geldiarazteko neurriak aldarrikatu ditu Euskal Herria Bilduk. Arabako aldun nagusiak, Ramiro Gonzálezek beraldetik, parke hauek alferrikako eragina izan dezaketela salatu du. Egungo plantamenduarekin solariaren hainbat proiektu ezin direla onartu baieztatu du ere. Gauzak horrela, parke hauen kontrako alegazioak aurkezteko epea uztailaren 10 arte egongo da zabalik. Atxikimendu kanpaina abiatu du Aiaraldea komunikabideak. Amurrioko udalak kendutako diru laguntza itzuli diezaion. Maiatza bukaeran ezagutzera eman zutenez, 6.000 euroko laguntza emateari utziko dio udalak. 2012tik izenpetuta zuten hitzarmena alde bakarrez eten eta gero. Udalak argudiatu duenez, eskualdeko autonomoekiko eta enpresa txikiekiko lehia desleiala saiesteko hartutako erabakia izan da hau. Udal gobernuaren irakurketaren arabera, euskararekin zerikusi gutxi duten zerbitzu komertzialak eskaintzen dituen enpresa pribatu bilakatu da komunikabidea. Hedabidearen arduradunek baieztatu dutenez, aitzitik, irabazi asmorik gabeko kooperatiba da Aiaraldea. Irabaziak euskara ahalduntzeko proiektuetan berrinbertitzen dituztela gogorarazi dute ere. Gauzak horrela eta entitate zein norbanakoek emandako babesa ikusita, atxikimendu kanpaina abiatu du orain komunikabideak, egoera desblokeatzeko asmoarekin. 3 eskaera biltzen dituen dokumentua kaleratu dute. Diru laguntza berrezartzea, komunikabidearekin bilera egitea eta euskalgintzaren eragileekin elkarlana sustatzea hain zuzen. Eskakizun horiekin bat egin nahi dutenek aiaraldea.eus webgunean eman dezakete atxikimendua. Zentzu berean agerraldi herritarra deitu du hedabideak. Ekainaren 21 izango da arratsaldeko 7:00 Amurrioko udaletxearen aurrean. Hautatu gabeko bakardade egoeran dauden pertsonei lagundu asmoz Hernaniko udalak duela 2 urte auzozaintza egitasmoa abiatu zuen eta orain programan parte hartzen dutenen osasuna nabarmen hobetu dela frogatu dute. Ikusi duguna da bakardade sentimendua nabarmen jaitsi dela parte hartzaileengan eta gainera osasun mentala ere nabarmen hobetu egin dela. Jasotako datuek oro harrera ikusten dute erabiltzaileei osasun egoera hobetu zaiela eta horrek bat egiten du lehen mailako arretako kontsultatara egin diren bisiten jaitserarekin. Hobekuntza hori ez dute parte hartzei soilik nabaritu, haien senidek eta lehen mailako arretako mediku eta espezialistek ere hala diote. Gehienak ez daude bakarrik, seme-alabak dituzte eta bilobak eta arduratzen dira bietaz, ez? Baina biek esaten zuten osazaintzak ematen diela seme-alabek eman ezin ez duten zerbait, eta dia lagunak. Egitasmo honen bidez laguntaldeak sortu dituzte, eta gaur-gaurkoz batzuek ez dute dinamizatzailerik behar. Euren kabuz erabaki eta antolatzen dute egitekoa, taldean aktiboki parte hartzen dute eta horrela ondartzara kafe bat hartzera edo zinera joateko gelditzen dira.
Baina erabiltzaientzat ez ezik Hernanirentzat ere onurak dakartza auzozaintzak, gizarte kohesioa hobetu dela ikusi baitute. Ildo horretan egitasmo hau iraupen luzeko zaintzen gaineko analisean oinarrituta dago. Horra hor, mendekotasunari aurre egiteko eta bakardadea bezalako egoera konplexuei aurre egiteko ere behar ditugula baita ere zainduaren duintasuna aintzat hartzea, arreta hori oso ondo landuta egotea eta zaintzailearena baita ere. Bakardade auzi honi ekiteko ardura gizarte osoaren ardura dela ere azpimarratu nahi izan dute. Komunitateri gabe programa ozlitzaterek aurre aterako, eta auzo elkarteek daukaten paper aktiboa izango ez balitz programa honek ez nuke ez elituzke emaitza hauek izango, eta horrek demostratzen diguna da, eta gaur baieztatu dezakeguna zientifikoki lan publiko komunitario honek osasuna sustatzen duela. Auzozaintza programa une honetan Hernaniko auzo gehienetara zabalduta dago. Bakardade ezautatuak ziren 237 pertsonarekin ari dira lanean. Eromenak estaldura behar du eta ez tortura lelopean, Mejoran Elkarteko kideak kalera atera dira harrotasun eroaren eguna aldarrikatzeko, osasun mentalaren estigmarekin amaitzeko. Mejoran Elkartea estigma sozial honekin amaitzeko borrokatzen duen elkartea da. Gaur egungo psikiatriari buruzko mezu kritiko batekin eta buruko gaixotasunen bat duten gaixoentzako afektu gehiago aldarrikatuz, Iruñeko kaletatik igaro da harrokeria eroaren martxa. Gizarteak eskatu du ez diezaietela bizkarra eman pairatzen duten gizarte bazterkeria honen aurrean. Parlamentuaren aurrean manifestazio bat egin dute haien aldarrikapenak egiteko. Ondoren festagiroak alaitasuna ekarri du Iruñeko kaleetara. Bandada orkestraren eta Herriberako Malabaria taldearen kontzertu baten bidez. Kontua da, hain zuzen ere, sufrimendu psikosoziala jasaten duten pertsonen aldeko eskubideak aldarrikatzea eta estigmaren, osasun mentalaren inguruko estigmaren aurka borroka egitea bestak beste. Zalantzarik gabe aldaketak eta hobekuntzak eskatzeko modu bat, gaixotasun mentalak dituzten pertsonen eguneroko bizitza bezalako gauza serioetarako. Iruñeko udalak oinarri arautzaileak aurkeztu ditu datozen Sanferminetan egitarau ofiziala osatzen duten kultur eta jarduerak egiteko elkarte eta erakundei lagako zaizkien espazio publikoak esleitzeko. Oinarri horiek 2015-2019 legegintzaldian espazio publikoan sartzeko ezarritako gardentasunaren, lehia publikoaren eta aukera berdintasunaren irizpideak berreskuratzen dituzte. Proposamen horrek lehendik zeuden espazioak finkatzen ditu. Hala nola, Nafarroako ikastolen federazioentzat eskualdeko etxeak jartzeko El Bosquecillo edo Bista Bella inguruan dagoen Takonera parkea. Beste espazio batzuk ere berreskuratuko dira, azken urteetan izan ez direnak. Hala nola, Antoñuti parkea, non ohiko atrakzioak dibertsitate kolektiboekin batera egongo diren, eta O Plaza, non herri Sanferminak programatuko den. Erakunde edo elkarteek beren proiektuan proposatzen dituzten kultura eta jai jarduerak antolatzeko konpromisoa hartuko dute.
jarduera bakoitzaren antolaketaren, segurtasunaren, ekoizpen integralaren eta sustapenaren ardura izanen dute. Eta jarduera bakoitzaren ondoriozko gastu guztiak beren kontura izanen dira. Gaurkoan Iruñeko kaleetatik murgildu gara tokiko talentua ezagutzeko. Iruñeko San Francisco plazan DLC Kultura aurkitzen da, Iruñeko musika talentua zabaltzeko kultur plataforma. DLC Kulturi ebazti asmorik gabeko elkartea da, eta musika elektronikoa lotutako proiektuak sustatzera bideratua dago. Iruñeko estenako hainbat kolektiboren alderdi guztietan. Elkartea 15 kideek osatzen dute eta gaur horietako batekin hitz egiteko aukera izan dugu. Ander Elustondorekin batik bat. Ander elkarteko kidea izateaz gain musikarea da. Elkarteak aurten urte bat beteko du eta Anderrek hastapenetara eraman gaitu. Ezagutzen ginen jende multzo bat geunden Iruñan musika jartzen eguna zehar, gauetan eta ez geneukan beste leku bat gu elkartzeko, ezagutzeko, gure artean harreman gehiago sortzeko eta horrela. Eta orduan pentsatu genuen punto encuentro bat bezala hau lokal hau hartzea eta jendea joan da etortzen, joan da gu ezagutzen eta egin ditugu ere Iruña herriko jendearen artean pixka bat sinergia ezagutzen ez ziren jendea elkartu eta horrela eta proiektu berriak sortzen diren eta... Anderrek ondo kontatzen digunez, pandemia garaiak gogorrak izan ziren. Hala ere, haientzat guztiaren hasiera izan zen. Etxeko musikari bakoitzak streamingak egiten zituen 24 orduz. Eta horrek bultzatu zituen, elkar ezagutu baitzuten, eta iazko ekainean animatu ziren lokala lokatzera eta irratiarekin hastera. DLC Radio, DLC Kulturen jardueraren proiektu nagusia da. 30 musika eta kultur programa baino gehiagoko programazioarekin, irrati bat eskaintzen dute streaming eta diferituan 24 edukiarekin. Printzipioz hasi ginenean geunden gehiengoak musika elektronikoa egiten genuen, baino gero zara izten musika estiloetara eta orain badago denetari, badago rock jartzen duen jendea, kumbiak, musika latinoak, gero musika elektronikoa, badago denetarik eta ez gara izten ezertara. Anderrek proiektuan sinesten du. Iruñarentzat berritzailea baita. Europako beste hirietan ohikoagoa da horrelako lokalak ikustea. Kultura musikala garatuagoa baitago. Europan zerta horrela ere badaude horrelako gauza antzekoak, igual ez dira asoziazioak, agian badira taberna bat eta badaukare irratia edo badira dendak irratiarekin edo horrela. Eta ikusi genuenean lokale hau, daukanez plazara hor kabina jartzeko aukera genuenez, gustatu zitzaigun eta hartu genuen lokala. Momentu honetan irratiko proiektuan enfokatuta daude. Hala ere bestelako proiektuak dituzte eskuartean. Hala nola gerturatzen diren aurrentzako kurtsoak egitea edo festivaletan jotzea. Aurretik jada egin duten bezala. Datorren urteari begira deialdi bat irekiko dute programan parte hartu nahi duten musikariek aukera izan dezaten. Haien artean duten harreman ona eta aurre iritzi eza goraipatu du Anderrek. Badago jendea egiten duena pintxada bat, bere musikarekin eta egiteu pintxada, baina gero badaude beste batzuk hitz egiten dutena, batzuk egite dute kirolari buruz, baina pixkat humorearekin, pixkat gauza absurdoak eta horrela hitz egin, eta tertulia bat bezalakoa. Gero badago jendea hitz egiten duena musikari buruz, eta bakarrikan jartzen ditu abestiak, eta abesti horiei buruz hitz egiten du eta horrela, eta hori gehiengoa da musika jarri. Astelehenetik igandera saioak egiten dituzte, goizeko ordu batetan hasiz eta gehienez jota gaueko 9etan amaituz. Haien webgunean zuzenean edo nahieran entzuteko aukera dute, baita YouTubeen eta Mixclouden ere. Irratian musika pintsatzeaz gain solasaldiak egiten dituzte. Aurrerantzean podcast moduko saioak aurre ikusten dituzte, dinamismo gehiago ematearren. Azkenean hau da plataforma bat, guztiok elkartzeko eta gero guztion artean alduguna egiteko eta
gero eta jende gehiago baldin gaude, gauza berriak ere egiteko, eta ez gaude itxita, orduan hori nahi duena, irekita gaude etortzeko, eta hori. Beraz, argi geratu zaigu DLC Kulturrek etorkizun arrakastatsua izanen duela. Eta urtebete ere ez daraman arren, kultura bultzatzeko eta irakasteko gogoa duen talentu aldiko jendea dela. Aurten haien urteurrenaren arira zerbait berezia egitea aurre ikusten dute. Ikusgarritasun gehiago emateko eta jende gehiago proiektura batzeko. Arapazank gazteentzako euskarazko aisia programaren 19. gala ospatu da Bilboko Bilborrok kontzertuaretoan. Bilboko udalak euskaltzalen topagunearekin elkarlanean antolatuta, hiriko 10 eta 16 urte bitarteko nerabei zuzendutako programa da Arapazank. Programak gazteek aisialdiko jardueretan euskara ezagutu eta erabiltzeko asmoa du, era horretan, haien guneetan eta denbora librean euskararen aldeko motivazioa eta euskararen erabilera indartuz. Aukeratu zure bidea izenburupean, sormena, musika eta bideojokoak landu dituzte aurten. Ikuskizun paregabea izan da 19. gala, gonbidatu bereziak Unai Goiko DJ-a eta luxuzko epaimaiarekin, Joldi Beristain, Jon Casamayor eta Nerea Elizalde artistak bete dute epaimaia. Irabazleen artean 300 eta 200 euroko sariak banatu dira bonu saritan, kategoria bakoitzeko, eta 100 euro publikoaren sarian. Parte hartzaileek casting bidez izena eman eta hautatuak izan ondoren, masterclassak eta tutorizazioak jaso dituzte. Marijo Arri eta Udaleko euskara zuzendariaren hitzetan ikusgarria izan da gala, nerabeak artista handiak diren erakusle. Egin esan ikusgarria iruditu zait, gauza asko diferenteak eta gero eszenatokian ikustea hain jente gaztie, holako, ez dakit, naturalidadearekin bere zerak aurkezten, egia esan iruditu zait ikusgarria dela. Ikustie gazte jenti hau disfrutatzen beraien gustoko gauzak eginez eta euskeraz, guretzako hori satisfazio itzela da. Ikusleak epaiaren zai zeudela, STR talde bilbotarrak hainbat abesti jo ditu Bionerrua esaterako. Ekitaldia ixteko, Arapazank 2024ko galako sariak banatu dira. Publikoaren saria emandalenik irabazleak, bigarrenari oso boto gutxi aterata, Izarrak Eszenan taldeak irabazi du. Ostean, epaimaikideak eta Marijo Arri eta Udaleko euskara zuzendaria holtzara igo eta sari nagusiak banatu dituzte. Libe Mendizabali eman diote junior kategoriako bigarren saria, senior kategoriako bigarren saria Uxuek jaso du, junior kategoriako talde irabazlea Alireak izan da eta Izarrak Eszenan taldea senior kategoriakoa. Saridun guztien argazkiarekin amaitu da gala, ETS taldearen ametsetan abestiarekin girotuta. Berrogeita hamar eta hirurogeita hamargarren hamarkadetako txillidaren eta garaibereko beste zenbait artisten aurrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du Santelmo Museoak, elkarrizketa bat txillida eta arteak. Aurten da 100. urteurrena ez, txillida jaio zala. Santelmoke nahizun zerbaitein txillidakin ez, txillidan lanai buruz. Eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat txillida ote izana. Eta orduan ez gendu nahi, hori txillida bea izetie protagonista osoa bezala ez. Eta orduan buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria. Eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi txillida bat, baina txillida horrekin batea beste inguru guztia ez, pixkat formalki eta konzeptualki zertatzen izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behastean hilanien, eta baita internazionalki ere ez. Eta hori, beste disiplinatan bai ez, hori diseinuan, musikerioa referentziak, argazki gintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita lanien, batzuk berakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berreina dauzkabenak, baina elkar ezagutu gabe. Eta orduan, izan da pixkat, bai dela txillida abia puntu, baino da mantxa hundi bezala,
maila internazional batin, 1950, beha bilakatzen nien eskultore eta 70 arte, gertatzen nahi dan, ez, arte edanetan. Zazpi espazioetan dago banatuta erakusketan, hasieran igual baliteke azaltzea Bigarren Gerra Mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez Burniaren erabilpena daula. Eta gero, naiz zazpi ambito izen, bata besteakin badauka lotura, ez? Dago beste ambito badala, igual, ekialdeo, teori oriental danati dauketen, lotura hori, artea pixkat, azteanin, eskultura pixka mugituagoa izaten, garai hortan bertan, ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez da ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, esan dugun, ambito baten, baina onlaikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia olotura konzeptual da formal bat. Museoko lan bezala esango duke, 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baina esan daion obra artistikunak, ez? Zegero badauko baita argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau, horre pixket kontestualizatze baita txilidan lana, eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikula batzuk oso ezagune dira. Orduan, gutxi gora bera, kontaktu neon 60 mailegu o 60 instituzio kinoetarako. Ikusgai dauden obra diela 30 inguru, eskulturak eta pinturak eta esan ezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 35 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero mantxaika hundine da Txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 10 egina obra horrak, beste 2 liburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta erosi ditu hainbat obra Existiagana, Lola Brosar, Arias, egin deu. Gero badaude Magba, Reina Sofia, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaik tapies bat, daukazu Dugufet bat, materia dela eta pixkat geroxeago kristonin zient eragina daukena boiz bat, ez dakit oso batemat utziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaeraraino, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell bea, Gego, ontxe Gego, nik oindala gutxi deskubriuten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilen bizi izan zena, eta guen jenen ontxe ukidu retrospektiba bat, arte zinatiko ginaz izana, Barbara Herzog bat, batziz bat eskultura aldeti, dauden potolena bai. אנחנו עוזבים היום את ממשלת החירום. בלב כבד, אך בלב שלם. כדי להבטיח ניצחון אמיתי, ראוי שבסתיו, שנה לאסון, נצא לבחירות שבסופם תוקם ממשלה שתזכה לאמון העם ותוכל לאתגרים. קורא לנתניהו, קבע תאריך בחירות מוסכם.
hor zerbait bazegoen tiratzen ziana, eta gerora lotura bat mantendu dudana horrekin, orduan ere hor ikusten dut lotura bat, ere musika eta nekazaritzan artean batak beste ere elikatzen duela uste dut. Adibide asko dira, ez? Zenbat hartzain musikari badiren eta izan diren eta izango diren, eta sona handikoak, berdin zaixi beruan, Zergatik izan daiteke hori? Nekazaritzak nire ustez bizitzaren zikloekin eta itxoitearekin eta olako kontzeptu askorekin lotura zuzena duelako, eta hor kargatzen duzu bizkat indarra musika egiteko, denbora ere ematen dizu edo ematen aldizu kantuan ibiltzeko edo zera egite, soinu desberdinak entzuteko, xori soinuak dela edo